No, que estoy preguntando porque hay dos personas en el público si alguien necesita auriculares. No, vale, nada. Es que, vale, de nada. Bai, hobeto. Adiós. Vale. No, comentaba que si alguien tiene algún problema, si no entiende en euskera, que levante la mano y traducimos en un momentito, ¿vale? Sin problema. Vale. Beraz, jarraitzen dugu? Vale. Aldeko bozkak, hau batez onartzen da. Bigarren puntu izango litzake 2023ko aurrekontuaren likidazioaren berri ematea. Bai, bueno, honekin aipatu likidazioa egin bezain pronto helarazi zitzaizuen gaur berez kontu hartzailea egoteko zan hemen, daitezken zalantzak edo argitzeko, likidazioa azkenen badakizue, kontu hartzaileetan burutzen den aurrekontuaren garapenaren dokumentu bat dela, nahiko teknikoa, eta, tamalez kontu hartzailea justo aste honetan bajartu du, eta ezin izan da etorri kanpoan dagoelako kontu hartzaileetzako teknikaria. Orduan, beraz, hau ekarri dan kontu emate bada, dekretu bidez onartzen da, kontu hartzailearen bai txostenak eta bidali zaizkizue. Txostenean akats bat detektatu da, baina eskatu da zuzentzeko, orduan berez, bai eskatu nahi zuen zalantzarik, dekretu bidez onartuta dago, kontu emate bada, kontu hartzaileak egindako likidazioa da, baliteke zalantzarik edo zerbait baldin baukazute, bihar teknikaria irati ere ez dago, baino, bai esango diot, pasa zaiteztela edo, zuekin edo harremanetan jartzeko, edo zein zalantza, zenbakirekin edo, dudak baldin badauzkezuelako, ze nik gaur behintzat ez naiz nitzateke gai izango zehatz-mehatz azaltzeko, likidazioa eta emaitza hor badakizue, soberakina edo emaitza zein dan ateratzen da, baina soberakin ezberdinak daude, txertatu daitezkenak, ezin daitezkenak, eta nahiko ez da izaten erresa azkenean jakitea benetan ze kopuru izango dan, aurten zehar denak ulertzeko, erabilial izango genukena, behar dien kreditu aldaketa horiek eginda. Orduan, hori da, zalantzak edo baldin baituzuek ero pleno amaieran itzengo dugu, eta kontua iratirekin, nahiz eta kontu hartzailea ez egon, ziur beak, zebea onda likidazioan lanketan, argituko dizkizuela izan ditzakezuen zalantza guzti horiek. Teknikaria astelehenean izango duzu ez, ikastaro bat egiten nahi da, eta gaur eta bihar ez da izango, horregatik gaur ez dago hemen. Astelehenetik aurrera, arazo gabe, berekin hitz egiteko eta azalpen guztiak emateko. Nik bakarrik gauzatxo bat adurta kontu hartzailearekin, zer ikusi daukare bai, baina uste dut gobernuarekin bai. Txosten honetan 6. puntuan, bai, kobratu gabeko salduari buruz. Dirudinez daun saldua kobratzeko edo salduan da 1.000.000 eurokoa. Atzetik dator noski. Eta kontu hartzailea planteatzen du, dago azterketa bat itea, eta ondo iruditzen zaitez, baina horretaz aparte, eta galdetu nahi nun, honi aurre egiteko udalak zeozer indu edo zeozer pentsatuta dauka, ze hor da 1.000.000 bat. Hor ikusten duzuen bezala, 87tik hona arrastaka dauden kobra ezin horiek edo badaude, azkeneko urtetan enpresa baten bidez, Gesmunpal baten bidez ematen zen esekutibako lanketa guztieri, barneratu da eta momentu honetan udal barrutik ematen da. Hor gertatzen dena da, bai kontu hartzaile eta diruzainen arteko esan nahi dute akordio bat izaten da, noiz pasatzen dien edo kentzen dien
kobragaitzak, esan nahi dut, ez 80. hamarkadatik edo 90. hamarkadatik arrastaka ditugun saldo batzuk kobratzea, egia da hemen azaltzen diela urtez urte kontabilitatean, azkeneko orain dagoen diruzainekin ez, aurreko diruzainarekin bai egintzan, nolabaiteko hasi zan honen txukunketa bat egiten, atentzioa jartzeko benetan, oraindik kobratu daitezken hoietan, eta ez hainbeste iraganetik atzera dakartzkigun kontu hoiekin. Egia da, exekutiba bere garaian lizitatuta eta enpresa baten bidez ematen zan hori, gaina azkeneko legeen arabera ezin da horrela eraman, barneratu dula udalak, baina exekutiba horiekin oraintxe bertan nahi die, azken urteetako exekutibara pasatzen nahi dien kobratzeko ditugun gai pendiente guzti horiek lantzen. Hemen 10 urte baino gehiago atzea, 4 urte baino gehiago atzea dauden horietan, diruzainari ere eta kontu hartzaileari esango diogu, zein izan behar da, egia da bere prozedura badaukala, plenora etorri behar da, eta txiki bat egin gendun, ez da erresa, nolabait esateko, udalak momentu baten esatea amoren baten dula eta uko egiten diola horiek kobratzeri, baina egia da baita, urtez urte hemen batzen goaz, eta zentzu hortan, ez dala erreala, ez? Horre azaltzen zaizkigun saldo guzti horiek. Dozein kasutan, diruzainari eta kontu hartzaileari diraziko diogu, abertze plan edo daiteken horiek kobratu ahal izateko. Ni gauzatxo bat, eta ez da zuzen honekin lotuta, baina zer ikusirik badauke. Onginen pixka begiratzen kobratu ezinak eta hori guztiaz udaletxeako webgunean, eta konturatu ginen berriro ere transparentziko partean ez aurrekontua eta ez likidazioa, entre comillas, ez dagoela. Aurkitu genuen 2022koa. Baina ikustea oso garrantzitsua dela, aurrekontua behintzat gutxienez egotea horre onda jarrita. Jendea eduki ez dela akzeso horretan. Berri emango zaie eta igoko ditugu. Orduan kontu ematen da, eta gero alkateak esan duen bezala, zalantzak baldin badituzue, astelehenetik aurrera, kontu hartzelitza serian, erantzungo zaizue. 3. puntua, kreditu gehigarria, 2024 ICAP 000B, espedientea. Hemen antolaketako informazio batzarrean azaldu gendun bezala, likidazioa kontu emate bat badago eta egia da orain likidazioa onartu den momentutik, remanente edo seberakin erabilgarri izango degula, baina hau ez datorra inbeste soberakin hortatik, baina gehiago aurrekontun lanketan egin gendun, badakizu aspaldi aipatu degula, badagola udal lurzoru ondarea izein nadun patrimonio municipal de suelo deitzen da nolako bolsa berezi bat, eta hortara juten die, kasu honetan, San Juanen saldu zen partzela batetik lortutako dirua. Bolsa hori ezin da edozein gauzatarako erabili, lurzoru legeak esaten dulako inbertsio jakin batzutarako erabili behar dela, eta egia da aurrekontuaren lanketa egin gendunean, aurrekontu guztia jasotzen zuen artxibo horretan ere, zegoen horri bat jasotzen zuna, aurten ze aurre ikusten zen funts horretatik egitea. Egia da, diruzaintzan eta kontu hartzaietzan, funtsa hau ez da fiskalitaten edo diru mundutik datorren funts bat, baizik eta hirigintza legetik, hirigintza eta lurzoru legetik datorren funts bada, eta egia da bere desarroioak gelditzen dela nahiko hankamotz. Kontu hartzaile bakoitzak ulertzen du bere modura, baina azkenean, bai Irunek eta oraingoan Mikelek ere bai, beraiek bai ulertzen dute funts hau dagola remanentean, naiz eta akotatuta egon, eta beraiek bai beti interpretatu izan dutena da, naiz eta guk aurrekontua landu gendunean, nolabait erabaki gendun, ze destinotara erabiliko gendun, diru hori likidazioa bukatu arte ezin dela erabili,
ordura arte zehatz-mehatz ez dakigulako remanentea zein da. Egia da lehen esaten izuen bezala, ez daukala desarrollo propioa funtzio honek, hor beran ere, fijatzen baldin bazate, beraiek bai jartzen dute, gastu orokorreko altxortegia dela, hor gordeta dutelako beraien teorian, baina ondo bereizita daukate beraiek beste kontu baten, eta lurzoru ondaretik finantzatzen dien inbertsioak dira, eta bere garaian nik uste landu genitunak. Ez orduan, egia da likidazioa onartu dan momentutik, eta plenoari kontu eman zaion momentutik, kontu hartzaietatik bertatik, esan dezagun, pixkat de ofizio, bazekiten pendiente zegola aurrekontuaren onarpena eman zenetik, partida hauek habilitatzea, eta hori da dakarkiguna, zehatz-mehatz aurrekontuetako lanketan jaso gendun bezala, ez? Eta hor dauden pixkat partida horiek habilitatzea, adifekin daukagun hitzarmenean, igogailua eta pasabidea egiteko berriro beste kalkulu bat egiten ari dira, baina falta zen zatia gaitzeko, Majorin aurrekontuan berez aurrikusi etzien inbertsio horiek garatzeko batez ere bi areto egokitu gabe gelditu zian bi aretoak egokitzeko. Haur parketan, zati batean barrenan falta dan elementu vertikal horren kontratazioa abiatzeko, eta herriko parken eraberritzekin jarraitzeko, oteginea izango litzatekeela kasu honetan. Kale argiterian, badakizu urtero, oaintxe egiten ari dira, baina iaz iazko presupuestotik lizitatu zen kontratuan Bizkaia pasea lekuan egiten ari argiteria aldaketa, aurten ere beste zati batekin egitea, auzoetako komunetan ere bai partida bat, eta gero bestea Altamirako eskola zarrean aurrikusta dago, amiantoko zatian, amiantoa kentzea aurrikusita dago, uralitazko edo bere garaiko fibrozementuzko estalkia daukelako, baina kendu eta konpondu behar da, noski kentzen dana, estalki berri batekin estali eta egiteko, eta hori da proposatzen den txertaketa. Gu hasten ditu ingo gea, aurrekontukien lotura aukelako, eta aurrekontutan hasten ditu ginenez, berez koherentzi bat mantenduz, ingo gea naiz, eta horko gauza askokin ados egon, odenekin, baino koherentzien gatio aurrekontun hasten ditu ginenez, guen ere hasten ditzea pentsatzen da. Gu gure aldetio ezezkoa bozkoko dugu. Saiatu geha aurrekontuk onartu zenetik saiatzen egea bizkak aktibogi edo jolasten edo bintzete gure borondatea bintzet hori da, aktibokogi funtzionatzea, eta propositiboak ere izatea. Eta, keinu bat egin dugu, hitzak erantzuna jaso dugu, hitzak, politak dira, goazen ikustea gero egiten dien edo pausatzen den, baina momentuz ezezkoa izango da, bozka. Pues nosotros por nuestra parte también por coherencia nos vamos a abstener por la misma razón que comentaba Joseba. Orduan, bozkatzen dugu aldeko bozkak. Abstentzioa. Eta aurkakoak. Bale. Onartzen da. Laugarren puntua, zerbitzu publikoak eman eta jarduera administratiboak egiteari buruzko tasak arautzen dituen ordentza fiskala aldatzeko proposamena. 2024/000 Bai, hau badakizue, batzorretan azaldu gendun, bere baitan ez da bakarrik dijon puntu bat, baizik eta
justo lotuta doa urrengo puntuakin, eta da obra txikitan, orain arte ez geneukan modalitate berri bat jartzeko, oso entitate txikiko dien obra horietan enterado de obra edo aurretiazko adierazpen bidez regulatuko dien obra horiek arautzen dituen ordenantza. Ordenantza horrek, bakizue obra guztik, zergaren zatia dutela, baina tasa ere bai, eta orduan, bai hirigintzatik eta diruzaintzatik, bai landu da pixkat lanketa edo ordenantzak ekarriko duna, eta orduan hor bai proposatu da, 15 euroko tasa bat jartzean, nolabait autolikidatuta edo oso modu automatikon erantzungo dien obra hori. Orduan, honek egiten duna da, laugarren puntuan proposatzeagoa zena da, ordenantza fiskala, 6. Tasaketa arautzen ditunean txertatzea, orain arte ez dagoen modalitate bat. Zergena, laugarrenan ikuste, eraikuntzaren zergak arautzen dituen ordenantza, ez daukagu aldatu beharra, ja jasota dagolako, tipo impositiboa 3%, baina tasa ez zegoen. Orduan, tasa da proposatzen da, baina lotuta doa urrengo 5. puntukin. Baina, egia da, aparte onartuta bozkatu behar dela, ordenantza fiskalen aldaketa dakarrelako. Norbait zerbait esateko? Aldeko bozkak? Hau bat izan hartzen da. 5. puntua, honen arira, alkate komentatu duen bezala, erantzunkizunpeko adierazpen araubidearen mendeko obra txikiak izapidetzeko prozedura arautzen duen ordenantzaren hasierako onarpena. 2024/0007. Adurra komentatu du bezala, hau proposamen zen, hirigintza arloan zeuden lizentzia txiki horiek modu automatizatuan edo bintzat erraztu eta obra txikia aldanik eta azkarren lizentziak emateko eta autolikidazio bitartez aldan neurrian horiek deskongestionatu eta izapide guztiak errazteko. Eta hortarako ordenantza hori egiten da. Bertan adierazten da, ze obratan, onginen lantzen ikusi zen duten batzordeetan, eta hortan adierazten da, ze kasuistika propioetan emango den lizentzia mota. Norbaitek zerbait dauka? Bai, ez hor gehitzeagatik bakarrik, ez zala existitzen 3. modalitate hau hemen, beste udal batzutan existitzen da, obra hundik eta txikik bakarrik bereizten genituen orain arte, eta obra txikitan naiz eta txikik izan, prozedura igual izan astuna, beti ere parejadoren txostena behartzalako, gero dekretu bat formalizatu behartzalako, dekretu hori jakinarazi, eta orduan egia da, horrek epeak asko luzatu ditula, eta hirigintzan ere, hirigintza sailean ere, lankarga asko sortzen dula, eta modu hontara, tipifikatuta daude obra mota batzuk, nun, hasierako egoeran argazki batekin, aurrekontu batekin, eta, azalpen edo memoria txiki batekin, ja zuzenean, bai txostenik gabe eta dekreturik gabe, hor, bai ongo da nolabaiteko konprobazio bat hirigintzatik, egin nahi dana, benetan modalitate hontako obra badala, eta aurrekontua ere, bat datorrela esaten danakin, baina behin txeko hori eginda, zuzenean aterako da, harreran edo, eta esango dugu lizentzia espres moduko bat izango dela, eta espero dugu honekin alde batetik, batez ere herritarrei onura eta azkartasuna ematea, eta modu baten ere hirigintzako lankarga ere arintzea, berez burokrazia asko zeuken prozesu baten eta inungo balorerik zeukan lan batekin. Eta honekin espero dugu baita ere, hori esaten duguna, arintzea momentu honetan nahiko astuna den prozesu hori. Ni horria lotuta, zein galderatxo bat. Oain ere momentuan badago, neko kolapso edo, badau jendea oinik eskatu duela izak izen bai denbora dela eta ez daukela esertxore gauzatxo neko simple egiteko. Suposatzen da horrei aplikatuko zaiela guztia, ezagit eskatu beharko zaien edo ez, zeo zer edo ez, edo nola... Berez, hori da nik azaldu nien aurreko hirigintzan, ematen dunagatik, ez dakit
juridikoki erresagoa dan edo ez dan, berez, esaten dugu hemen badago deklarazion jura edo aitorpen moduko bat eta argazki batzuk, eta hori orain arte eskatu dutenak ez dut eskatu. Atzerapena handia dago eta nahi irutze zait, ezin gehala orain hasi, aspaldi obragimenak eskatu zituzten horiekin guain esan, ez beste modalitate badago, orduan bi aukera eman diet, eta esan diet, ondo, ez baldin badego atzera eraginkorretasunez ematen, beste aukera badaukazu, eta da ordenantza hau behin betiko indarren sartzen daneako, beste lizentzia guzti horiek eman da egon behar diala. Orduan, guain, esposizio publikoa dago da, eta hilabeteko epea daukagu, ikusiko dugu nola antolatzen gehan, baina nik hirigintza saian ere bai esan diet, ezin dara gehiago itxoin, eta ikusiko dugu ez dakit nola ingo dugun lizentzia guzti horiek, kanpoko laguntza bar balin badugu, edo modu masibo batean lizentzia horiek eman, baina egia da herritarrek ezin dutela gehiago itxoin, eta itxoiten daramaten herritar horiei ere oain ezin diegula, aizu, ez, oain, aurkeztu jazu, ezin da. Orduan, hemendik eta ordenantza indarrean jarri baino bitartean, jarri diet badakitela zein dan helburua, eta da, obra txiki guzti horiek atera beharra duela. Guk baiezko oskatuko dugu, usten dugu oso onuragarria dela, hirigintza saiako, eta honek espero du baita lankarga egidan gesten dan da azkartzen dut dana. Ondo argituzun bezala, egidan. Bozkatzen dugu, aldeko bozkak. Hau batez, onartuta gelditzen da. Beraz, alkateak esan duen bezala, orain esposizio publiko nengo da, eta 30 eguneko epean alegazioak egiteko. Eta klausula jarriko dugu, alegaziorik ez dela dago, behin betiko izarren lortuko dula, edo ez dela berriz udalbatzatik akordio hartu beharko. Seigarren puntu izango litzeke, 2008ko lanpostuen zerrendan akats zuzenketa onartzea. Komentatu genuen, behintzat batzordean lanketa egin genuen eta komentatu genuen Eusko Jaurlaritzatik iritsi zitzaigula jakinarazpen bat esanez guk onartuta genukan 2008ko lanpostuen zerrenda eta hor lanpostuen jarrita geneuzkan titulazioetan dantza edo zegoela eta ez zuela betetzen berez egun indarrean dagoen legedia. Egia da, hor 11/2022 legeak, enplegu publikoko legeak jartzen duenez, oraindik ez da garatu eta titulazio berriak oraindik ez daude araututa edo jarrita. Orduan ikusita legedi berria ez dagoela eginda eta garapenik ez dagoela eginda, atzera eraginkortasunez junbergia indarrean dauden legeetara. Eta horren baitan, daia titulazio gaur egun indarrean dauden edo dauden titulazioekin bat ez dutela egiten, baina horiek diela berez agertu behar dienak lanpostuen zerrendan. Orduan, txostena juridikoa aurkeztu genuen, eta horren baitan, pixkat, ez da legeak horrela agintzen du, eta bada zuzentzea, eta zuzenketa horren baitan bialtzea titulazioak egokituta. Hori da, ez dakit behar duen hemen azalpenik emateaz, bertan ez horrokazute txostenean, eta jartzen du lanpostu bakoitzean ze titulazio. Anakronikoa da, ze guain erabiltzen ez ditugun lizentziatura eta titulazioik berriro berreskuratzen ditugu, eta ez grado eta guain unibertsitatean seme-alaba dituzena jakingo dezun bezala, aintzinako horiek ez dira erabiltzen, berez errepetean eguneratuta zeon gaur egungo nomenklatura hortara, baina badirudi jaso dugun Eusko Jaurlaritzako zerbitzu juridikoek egite duten jarraipen hortatik edo, itzuli barra dagoela aurrekora, ez da beste aldaketa sustantzialik, bakarrik titulazio horien izena, voltatu hartula aurrekora. Gradua eta zitzein barrean, lizentziaturak, diplomaturak, eta horrelako kasuistek eta. Zerbait daukazute? Aldeko bozkak? Barkatu? Bai, azkenean aldeko bozkak? Hau batez. Zazpigarren puntua izango litzeke alkatetzako dekretuen berri ematea. 344-tik 541-era. Zerbait daukazute esateko?
Akatzen bat, zerbait ikusi zuen. Berri ematen da. Eta 8. puntuan galderreguak egongo liake. Norbaitek dauka zerbait. Barkatu. Bi galderatxo. Alde batetik, aurreko osoko bilkuran eskatu den informazioa dekretu batzuenari buruz, eta esuena, eta ez dugu ezer jaso. Baina, bueno, eta gero ere, abispa asiatika egiten genuen urtero, ez dugu ikusi horrekin ezerrez. Bueno, dekretuena oain behiratuko eta zuentuko. Biztor asiatikoaren kasuan gertatu zaigu, tamalez, bueno, hor gabiltza bestibileko, bueno, taldea erdi bilan egiten zituzten, alde batetik trampak jarri udaberrin, eta gero abiak azaltzen zienean ere kendu. Bestibileko taldea hortxe dago, bizirauten edo desagertzear, eta azkenen aurten, nahiko berandu, behintzat bai jakinarazi ziguten ezingo zutela, beraiek baina hartzen duten lanketa hori, ezingo zutela trampena, ezingo zutela egin. Egia da saiatu gehala, beste norbaitekin edo egiten, eta ez dugu lortu, azkenen bai lortu dugu, bai ematen du, hemen gaina zokan postu dauten erlezain batzuk ere hasi dela zerbitzu hori ematen da, behaiekin harremanetan jarri geha aldala hori berriro berreskuratzeko, esan digute prest daudela eta jarraituko duela hitz egiten, baina aurten ja epez kanpo gabitzala. Nahiko faena izan da, egia da, ikusiko dugu ze kanpaina etortzen zaigun aurten, baina benetan nik uste datuko ditula azkeneko 2 edo 3 urteia izango die egiten dela, ikusteko zer eragin eduki don trampak jartzen udaberrin, zen ikuste eta abi gehiago atera bartzaizkigula, bai ala bai, eta gero horren jarraipena egiteko, printzipioz, hor bai, momentuz behintzat, bai adierezi dute, bestibileko voluntario batzuko badaudela, eta abik kentzen lagunduko digutela, orain arte duten bezala abisuak pasatzeko. Baina bai aigea pixkat horrekin lantzen. Eta gero bai hitz egin genduen, orain pixkat gure kabuz egiten genduen zerbait zan, hasi ginen eta oso emaitza honak eduki genitu, baina egia da nahiko modu amateur baten egin degula, ez gendukelako inungo aditu baten aholkularitza erlei buruz dakina, ez? Egia da pixkate beste erlezain hauekin harremanetan jarria, eta bai esan digute ondo, baina bai komunikau litzatekela eta hemendik eta datorren urtea aldala edo goiekitik edo eskualde mailan edo pixkat herri multzo baten mailan egitea, ez? Igual herri baten bakarrik egite horrek, beti ematen duen emaitza kaskarragoa aldala, kasu honetan ez dakit ordizi behasain lazka hau edo sartuko bagina berdina egiten epe berdinetan, emaitza hobeak lortuko genitula, baina aurten tamalez aukera galdu dugu. Aukera eta oso notizitxarra ere, oain arte bestibilietik egiten genduen ekimen hau ezingo egulako beraiekin egin. Eske, nik uste, hasinenetik oso emaitza onak eman izan dituela, eta gainez erregistroa bidali egin izan da, eta hori guztiz, eta orduan, nabarituko da asko. Hemen askoz gutxiko, iaz askoz gutxiko izan ziren, baina kategorika, kantidadean handian. Eta, baina nada, eta guztizen ez nuke utziko goiekin esko, porque goiekin, igual ez zakit noiz egingo duen, zen gure, horregatik. Gure egingo dugu, eta horregatik bai eskatu dioguna da, aurrekontu batzuk, egia da guain oso gure baliabidekin egiten gendula, trampak gurek zien, gurek die, eta hor bai erabiltzen da urtero egiten zan jarri botatzen zaion likidoa edo erakartzen duen hori, baina orain arte zorionez voluntarioki egindan lan bat izan da, eta datorren urtea begira aurrekontun esan nahi dut. Iaz ordaindu egin zen olako kontratu txikiak, ez? Baina datorren urtea begira pentsatzen dut, ez zaigula igual
kako txarten nahi merkaterako, baina egin behar dan zerbait da. Hala eta guztiz ere nik esango dut, Hernanin adibidez, ni hortik atera nuen informazio guztia, han etxen bertan egiten du medio ambienteko teknikalaria eta esango ba, jardineria, zer ateratzen duen, zare zaina. Arten hori egiten duen. Eta ez da denbora asko, ez du denbora asko behar, eta ez da ere hola jakinduri gehiegi. Uste garrantzitsuna da epe, noiz jartzen dien eta noiz kentzen dien. Hori da garrantzitsuena. Pena bada. Mila, galderatxo bat, esan duzun dekretua zer da, aparkamentu baten inguruko dekretua? Komentatu duzun dekretua, ez? Eskatu duzu dekretu bat hasi. Ez. Zenbaki batzuk eman nizkien, eman nitu, Bale. eta erantzunik ez dugu jaso. Bale. Ondo. Baten.